aldeatan, sartaneko beroen. Sarteneko bere bai. Sartenekoa. Eta sartenekoa zer izeten zan? Hemen amakatin giruen diaten zan, hori sartenekoa pedro. Etzean txikeretan ez, baina persona zarrak. Bai. Niko ez da denpora asko, niokarren, guk ez du hori kostumbre euki. Baina gure osoana, niokarren bizide Pedro. Pedro kamakatakoa, beti itxen zeben. Hori ja beharren dabiltzesenak edo nagusiak, ez da? Bai, den diauk zeben hemen, gure alagoan. Eta berak esaten zeben, goizean kafe hartu. Bai, kafe utzik. Kafe utzik. Geure itxeper hori itxen. Koñaka putxu bebota. Kafea bere goten zan orduan, ez da? Bai, kafea, koñaka putxu bet, eta hartu. Gero, amakaten geruen, beharrean edo ibiltzen baziren, sartenekoa, orduan ingero... Bierra dekona urdeie. Bai. Ibini prefidut eta arrotzez txubete edo gota, eta jaten zan gero.